Hori anginala, eskatu genuen beste bat, 3 izatean nahi genuela. Eta orduan idatzi genion deitu provintzialari eta eskatu, eta gainera eskatu izenez. Zola jesuita bat, baizikan jesuita hau. Eta jesuita hori izan German Aramburu. Eskatu bakarrik ez, hori gero ordutik orain arte han jarraitzen du. Ezin mobitu. Ni mobitu naiz, dio 3 aldiz, baina bera ezin mobitu handik, han jarraitzen du oraindik. Hori da German Aramburu. Gainera, bedaile politia bat da, ni etorri baino lehenago Altzaran, han Donostiko erresidentzian nengoela, aita altunak zermoi famatua zituen, eta German zuzentzera etortzen zango meza Euskadiko, Euskaldun meza zuzentzera. Eta meza ondorian biok, German da biok juten ginean, portu aldera. Eta izketan, behin baino gehiotan Germanek niri esan, gogorra izan da niretzat esperientzia, batekin bakarri bizitzea, 2 bakarri bizitzea etxe baten, eta horregatik ez nuke nahi berriro hori onartu, nik hori ez dut onartuko. Bueno, pasau zen. Eskatu genuen German, etorri zen German, baina provintzialak esan zigun Miguel kanpora zijoala, eta German da bio bakarri gelditzen ginela. Eta handik urte pare bateran, gordatzen nintzen horrekin, esan nion, German, orain 2 urteik izan nuan, sekula ez zenukela hartuko, onartuko, 2 bakarri bizitzea. Hemen gaude, oin 2 urte eta parrein genuen da, biopozik, han jarritzen genuelako. Han Germanek nik uste urte bete pasatu zuela, bai nik uste 2 urte, bat Miguelekin eta bestia Germanekin, han Santa Barbaran behian.